Bate akordatzea laiz. Nuntzegoan holtza. Bueno, pentsatzen diat, ila seguru, baina pentsatzen diat ezker paretian egongo zala, eta ez frontisean. Eta, karo, oain dela 28 urte, txuriz pintauta egongo duen, eta segurazki pelota malutak eukiko zizkian. Mordo bat. Izan ere, orduko oroitzapenako dituk, ez da, frontoiak txuriz, pelota malutak, eta guan kantuan. Eta ondo prestatutan etorren, ni beti esan diate, zerbaitetan saiatzeko eduki behar duk obsesio bolada bat, ez da. Bersotan, hobetzen duk teknikoki obsesionatuta dagoen bolada hortan da. Nik 25-bosteako obsesio bolada hori pasanian, gainera orduan behartuta egiten genian soldauzka, eta 13 hilabete pasan izkian Kazeresen da Madrien, ahaltzela bulegoan sartu eta errimak errepasatzen, metrika lantzen, gaiak nire buruari jarri eta erantzun. Orduan, entrenauta etorreko ninoan, segurazki Espainiako armadari esker. Txapelketa nagusi honi, hasiera emateragoaz, 85-86 garren urteari dagokion txapelketa nagusi honi, eta Gipuzkoari dagokionez. Egaina, Sarasua, Euskitze, Lexo, Ziolar, Zeberio, Narbaiza eta Olalde. 8 bertsolariak aurrerantzean izango ditugunak gurekin. Andoni Egoina kantatzen hasiz, Agurbana kantatuz. Alpargataren herri ontara, estrañekoz iritsita, txapelketaren bide ziorra, nago luze iritzita, erdi bidean gera gintezke, buru makurta etxita, baina baizpare ez altzan hobe, mendiko botak jantzita. Txaloak beldurrik gabe jo. Bukatu dukire txapelketako ibilia. Norbaiti labur esplikatu beharko gaian, zer eman dien txapelketak, nolakoa izan den ibili hori, ze esango joke? Bueno, nerea zorionekoa, ez da. Zorionekoa suertearen aldetik ere. Nik pentsatzen dira beti suerte handia izan dudala txapelketan. Hemen txapelketan nagusien hasi aurretik 2 urte eta erdi lehenago Zarautzen gazte sariketa batea aurkeztu lehenengo plaza egitera eta txapela eman zidaten, gero Zaldibin gauza bera. Bueno, niz suertea izan dira beti txapelketan. Ikizan izan duk, lau txapelek baina poz handiagoa eman ziala, eta bostean hasi eta 6an jokatu zuen final hartara sailkatzeak. Bai, alda hori? Bai, hori ala da. Hori duk, final hartara sartzeak, ikustara hasi zidan, kontxo, banitzala. Eta banitzala nor. Eta beti esan izan dut, txapelketak nor gehiagoka direla, baina gehiago izatea baino garrantzitsuago dela nor izatea. Eta lehenengo final hartan sartu nintzanean Kasilan, Bilbon, 86ko martxua izango duen, konturatu ninduan, nire banitzela talde hortako bersolari izateko moduko, ez da. Eta bai, txapelketako pozik handienak ez ditu txapela, baizik lehen final hartara sartu izan. Peñagarikanok gaur egundoko parranda bota du. Edo, zu Peñagarikanok bota duzu. Eta etxera etortzean, emaztearen ohean sartu ordez, egaina amonaren ohean sartu zara.
Batetikan korrozka, bestetik errena, oia okupatu du, hori da txarrena. Ez da pintakabala, honek dakarrena, kantzontzilori gabe, oean barrena, pixkat gutxi joeran ezazu urrena. Pixkat gutxi joeran ezazu urrena. Gaur parrandan jotake, hor dabil gizona, lehenen pasilloa jo, ta gero komona. Uste nuen auzala nik nere moñoña, lastan zen hasi naizta ez da horren ona. Moskorran atorreta barkatu amona. Moskorran atorreta barkatu amona. Ez diot txartzat hartu, musuka astea, naiz oraindik ez egon olako gaztea. Ez da gauza ederra buru eskastea, ari tokatu behar olako trastea. Martiri bihurtu du bere emaztea. Martiri bihurtu du bere emaztea. Nun ibili naizen ni, esan det lehenago, amonaren ondoan ederki ez nago. Izan ere edan det horren beste ardo, gutxienez bazitun 27 grado. Bota egin behar det eta oinala nun dago. Bota egin behar det eta oinala nun dago. Oean sartu zaigu kolpera onduan, lapur gaiztota traketz oietzen moduan. Pixa egin ezazu toki seguruan, kordea banatzeko hemen inguruan. Poltsa beroarekin joko det buruan. Poltsa beroarekin joko det buruan. Poltsa beroarekin hortxe jo naudan ba, ni ez naiz lotsatuko egia esan da. Amonan errezoa olaxe izan da, rekien ez domine birgo beneran da.
ez naiz etorriko amona edan da. Gehiu ez naiz etorriko amona edan da. Segon, ze pentsatuko likek? Jorge Otiz, zean, bertsolari txapelketaz. Auskalo ze pentsatuko luken. Ez saltzen nioten galdetu lehiaketaz. Ez. Ba, egon izan ginoen berekin, lau bost biderola bere etxean azken urteetan da, bueno, esango nikek bersozalea bazela, ez dakit, euskaraz oso justu egiten zian, o etzien egiten, baina bazian zena, bersolaritzan zerbait sumatu zian, eta 70ko hamarkadan ja kusketan denen idatzire bai, eta, bueno, gure babesle intelektualetako bat izan zela esan beharko diogu. Bueno, ik ere, txapele zuen aurrenekoan jantzi, baina aurrenekoan txapelketa nagusian hasita finalera, hemen Azkoitian hasiteko bidean finalera, hori meteoriko izan zuen, Bai. Aztetikan finalera, konsagratzera iriste hori. Bai, 3 urtean eta tartean urte bete Madrilen pasar hasita, ez da. Bai, desberdin jauen, bersolaritza orduan dago gain. Orduan abiatzen zailago hauen, berso eskolarik eta apenas zen ni hasi nintzen garaian, abiatzen zailago hauen, baina bueno, hainbeste bersolari etzegoen ez ere iristen erresagoa. Eta gaur egun, abiatzen erresagoa duk, berso eskolak, eskolatan bersolaritza, prestigioa, denetik zeukak pixkat abiatzen erresagoa duk, baina jende asko dagoelako, bersolari asko dagoelako iristen dek zailagoa. Orduan, gutxiago dituen bersolariak eta erresagoa duen final batera iristea. Eta txapelketak euki altzuen zerikusirik bertsolari sentitzeko. Final horretak iritsi horretik sentitzea lehen eure burua bertsolari. Ez diat uste artean bersolari sentitzen nuenik eta orduan hasi nintzala uste diat. Izan ere hori ere aldatu duk, Euskal Herrian garai batian ez zuen hau bersolari ona da eta erdipurdikoa da eta txarra da, badeko estek. Amunizak badu liburu bat, bada ez, bada? Amunizaren liburu hori... Enaz banaz. Enaz banaz, hori da. Enaz banaz. Badek estek hori bat zegoen eta finalea sartzearekin konturatzea seguraski izela. Eta ni alde hortatik txapelketen aldekoa nauk, oso aldekoa. Denborarekin aldekoagoa. Ni neurgailuen aldekoa nauk. Naiz eta neurgailuak izan injustoak edo ezinezkoak eta neurgailuen aldekoa nauk eta bestela gizarte feudal batera joango ginuke, nun halako familitakoa delako, halako egoera ekonomiko daukalako, ohituraren ohituraz izango gintuzkek. Injustoa dela esaten ez, baina neurri baten justizia bide bat ere bat. Justuena. Urrengo txapelketa nagusia hartu bersolaritzan eta, apuntatu nahi duna badaki herrialdetako txapelketak nun dauden da, nik adibidez ez dakidana da, unibertsitateko irakasle bat nola egiten den. Hor txapelketak egote aldi hau ez. Urtea pasa behar ditukan estudiatzen eta geroan pasillotan pululatu eta horreatik nahi txapelketen aldeko, adibidez. Euskitze, etxeko Andrea zaitugu. Egaina, langilea. Sukaldean obratxo bat egiteko deitu diozu langile honi. Astebete badarama eta oraindik ordabil bueltaka. Naizta faktura pasa, haundita astuna, ez da lanean asko, mugitzen zaiguna, desente motela da, onesen jarduna, nere gonai begira pasatzen dueguna, nere gonai begira pasatzen dueguna. Aizu señora itxoin, pare bat segundo,
zer diozuzuk gona, eta gonak ondo, olako begiradik, ez dut jo egundo, nik lana egiten dut, mantxo baina ondo, nik lana egiten dut, mantxo baina ondo. Ola kontsuelorik ez dago neretzat, ez dira oso nabarmen obraren emaitzak, etxeko andrerik ez du honek hartzen aintzat, neuri obratxoren bat egidazu behintzat, neuri obratxoren bat egidazu behintzat. Uste gabe atera, hainbeste histori, sexualdetik nunbait, etzabiltza lori, nik horretan badaukat, nahiko kategori, bestea baino leno egingo det hori. Bestea baino leno egingo det hori. Hemen egin itzazu, zuk obra majuak, ta ez ikusi nere goi eta bajuak, titiak dizkidazu, begiz ondo juak, baina ez doa zuzen orko azulejuak, baina ez doa zuzen orko azulejuak. Honek adarra jotzen, badauka eskola, barrutikan ez dakit, ederra oskola, bietatik bakar bat, hautatu potxola, biak egiterikan ez dago inola. Biak egiterikan ez dago inola. Ez zera ondo ari, igelsero gazte, bestek azkarrago egiten dituzte, hor bilandoa zenik, etzazula uste, zuk ez dezu egiten, ez bat ta ez beste, zuk ez dezu egiten, ez bat ta ez beste. Andre hau mintzatzen da, sorginen modura, titiak dira lata, aze kalentura, ez dut lanik galdu nahi, nik honen kontura, korreotik pasako, det lanen faktura, korreotik pasako, det lanen faktura. Nola horitzen duke txapela jantzi nuenekoa? Gogoratzen diat, zalutzen bizi ginela, pixu alokatu batean, garai hartan. Gogoratzen diat oso goiz jaikin itzala, finaleko egun hartan, goizeko 5:00 edola, nire burua behartuta. Bestela oso esnaera mansoak dizkiat eta nindun espoilatzen
eta inula bazkalduta jun. Alegia goizeko 9:30 nola bazkaldu nula, propio. Eta hauxe da gaia, 9 puntokoan, bertsoa osatzeko. Irrifarra da gaia. Gaur goizean pasadet, ikararen marra, Andrea antzebilen tirritatarra. Gosaria prestatu, etzegoen txarra, azkenean esan dit, Ario senarra, muxu bat suarra, aretxek zungarra, barreneko arra, zure irriparra. Horixe da inporta zaidan bakarra, horixe da inporta zaidan bakarra. Egin du Andonik ere bere lana, lan politia egin du, hor behar bada. Zuek, bi neska lagun zarete. Zu, Unai, etxe honeko mutil batekin zita bat egin duzu gaurko. Zita horretarako, jantzi egokirik ez eta Andoni, zure neska lagunari jantziak eskatzea erabaki duzu. Benetan ez da mutil makala, neska aurkitutakoa, etxe honeko semea eta benetan guapoa, trajerik badaukazu, egin zaidazu kazu, nahi nuke bat diskretoa, eskote zabala, ta luzera motxekoa. Eskoteakin hasi ezkero, zer horrentzako kaltia, nahi eta ezin eta nahi, izaten da eskotia. Sartu nahi du patrikan, ez du diru faltikan, aia diskide maitia. Horretarako onena dezu, bategabe joatia. Horretarako onena dezu, bategabe joatia. Berriro diot mutila dala, aberatza eta galanta, 5.000koak eukitzen ditu, ark pasiluan botata, ta horrela ez jarri, eta zerbait ekarri, gehiegizko bada parka, kremaierakin posible bada, kotxe txikia daukata. Lehenengo zita gaur daukazute, ta igual gaur despedida, arekin ondo geratu naia, honen kakoa hori da. Esango dez kantuan, soinekuen kontuan, politak eskaxak dira. Igual gaudena pasako baitu, soinekoari begira. Igual gaudena pasako baitu,
soinekoari begira. Ni soineko bat eskatzen dizut, txukun, txukun, trebe, trebe. Ez dila izan oso bistoso, albada leuntasua be. Hemen eskatu arren, ezer falta da hemen. Eta ez luzatu jode, eman zeo zer zure amaren, kamisoia bada ere. Barruan dezu ezin egona, tamin gainean pozoina, orain artean neskatxa zinen, orain bihurtu nahi doina. Polita zera baina, ni ere ala jaina, oso neskatxa moñoña. Igual neronek jarriko ditut, soinekoa eta soina. Igual neronek jarriko ditut, soinekoa eta soina.